ez daukan ambizio berezirik edo ez duen ikusten ikerketa lerro jakinik. Eta, parean nik egin nintzen 2018-2019 ikasturtean eta parean tokatu zen Euskaraldiaren. Eta pentsatu nuen, azkenatik ez dute, pasatu behar den Euskaraldia baztertuko eta zira, honi egingo dio. Eta ala izan zen, Euskaraldiaren puzzle hartu, bai gainean jarri eta pizkanaka, piezatxoak elkarrekin duzen, Eta hortik bat hori da, hiru bataketan banatuko egotea da Euskaraldiaren testuingurua, Euskaraldiaren mamia edo gorputza edo zan genezakeena, eta gero bat bezala Euskaraldiaren helburua. Ziko gara lehenengo atalarekin Euskaraldiaren testuinguru, eta, artizan 2018ko atxarraren hogeita abenduaren irura bitarte, hogeita gune, Euskaraldi osoan, Euskaraldi eragoteko asmoz, Euskaraldia ekimena burutu zen. Nik ja, testuinguru bezala ikusten dizkion, bi puntu edo, zergatik egin zen Euskaraldia, eta azitzen bide horretan delatzeko sortzen da Euskaraldi. Bintzako da gaurretik, militantzia jaitxiera edo Euskaralgintzan militantzia jaitxiera baten ondorio nik izan daitekela, edo, zuek igual beste egin duzuen, eta beste puntua da, kaleraria, sabaia, jota edo, epidabien horren ondorio, ez du gure horretan. Azten da Euskaraldia edo azizan. Naiz eta Euskaraldiaren horretik, egiaren performantzea Bilbon, bai ebetez euskaraz egitea Bilbon, eta erreari edo gazteari edo ginez, eta guztu da zartu ere, eragiaren inguruko estekin bat egitzen. Nik uste Euskaraldia Euskal Herri nazional mailan, izan zela, ez du gure horren inguru. Militantzia jaitxiera, eta zan dudan. Irakurri nion, edo ez tegit, Juan Durandai edo ikusi zerean, gure kasako programan edo, eta zela ipatu zuen, eta lehen euskalgintzak militante asko eta profesional gutxi zeuden. Eta orai, militante gutxi eta profesional asko. Zegit hor, zera, izaten horrekin alatu duten edo, nik zuten nahiko arrazo edo, gainera, azken urteetan agirikoa da ere bai, euskalgintzaren militantzia eman dut etxiera. Eta jentea ikusten da pizka bat igual erreza, edo ez da bakak euskalgintzaren ematen den egoera, espero dute sektore askotan ematen den egoera dela, euskalgintzan ere dut nahiko evidentea dut. Jeta harta egotearena eta mekanika egotearen. Eta hoxe, pandikiata ilusio dut nabaria da, batez ere urte asko dara maten hartzea. Hori alda batetik. Eta testuingurua Euskararen testuingurua dut diruztez, da kalera eragilera, eta baina jota egot, beherantza hasi izan. 2008ko urtean, Jose Guztiak urterak burutu duen hizkuntzen eragilearen kalen norketak, 2008ko beraketan adela zinezala Euskal Heragilera apaldu egin da azken 10 urteetan. Eta metxe daukagu grafikoa horretzen izateko. Hor ikusten da, 2008 itxi gora dela, 2006a gorako tendentzia bat egoara, baina 2006-tik ona, amazeira eta hoiak gaude, baina itxoa egin daiteke operazioa bat jeitzen da bidea, 13,6 2006an, 13,2 2008an, eta 2008an 12,6. Hori da jeitzen du, eta tendentzia bat agatzen da. Uzi da, uste horrego urtean ertokatzen dira, 2008 urtean datu ekstara barru duten ez. Baina, Euskararen edo Euskararen testuinguru hori da, militantzaren jaitxiera, alde batetik, eta gero mekaliko erabila, jeitzen nahi dela, eta horret erantzun gizan da. Nik gire ustez Euskararen. Horretaz gain, erabilean gora egin ezina, eta Euskartzaren artean iratzen denekeak, zera diratzen dut, eta eskolak bakarrik, hezkuntza zentroak, ikastolak, eskola publikoak, eskola mutzen, ez direla gai, gaztea garora euskalduntzeko, eta bestaldetik, euskaltegia bakarrik ez direla gai ere, jendea euskalduntzeko sototzen ez? Alde batetik, eskola bakarrik ez direla gai. Hezkuntza zentroen bidez, hainbat eta hainbat aurre eta gazte, euskaldun dira,
baina ondoren kultura faltagatik eta ez erabiltzeagatik euskara horrekiko gaitasuna agertzen dute. Uste dut hori, akaso Gasteizen igual hori zerbait igarriko dela, Bilbon, horrako lekuetan ematen den atera, ezta? Eta ez alde batetik, euskaltegia bakarrik ez dira gai, euskaltegietako irakasle asko nik batzuk ezagutu izan ditudanak, eta asko aipatzen duten kontua da, ikasleak gero eta gehiago horreatzen dira euskaltegietara tituluak eskuratzeko. Eta bakustu kaso hori batera jo segituko, baina keinoen hortu eta horren titulua eskuratuta edo, ez erabiltzeagatik edo praktikan inguruan duen zuzitzeagatik, gaitasuna ere bagatzen da, eskolekin bezala, euskaltegietan ere baita. Orduan, euskaldutzeko nikerak, euskal erabilerak betxierak, nik hau ikusten dut, edo baten amaiera adierazten duen berta. Gintak euskal ikasi bai, horretan, euskaltegietan, baina ez erabiltzeagatik gaitasuna gartzen da. Hala, euskararen ezagutzetik, erabilera baita eredu aldaketa erabiltzen du. Alde batetik, korrika bezalako eredu bat da, korrika, bai da, euskara jai arrakastotxo bat, eta gainera amatzen urterik urtero, bi urterik horran, eta arrakastotxo daukala, hori horra da, baina ez du euskara erabilera horren guztiak zertzen, eta zopatzen korrika taldean gazteratu, baina gogoarekin, korrika zobatzen da, erda egiten, ez? Toka erabileraren ganako interpelazioa. Eta gero, talde batetik, ikastuen eta eskolen jaialetik harago, hau nik uste bai dela eredua gortu bat. Ematen duan azken adizek ikusita ustelako jite izara hartu dutela, eta jago da. Ikatez, penaldiko urte moduan, baina nik uste jartu dura beste zentzu bat. Eta nik pase bukera hori, eta euskaraldiak dakarren pase berri hori azteko taka hori, edo tike amonantzak eta bide burutzea ikusten duen afera hori, nik iraganeko aldi hori ikusten dut Barakaldo dugu. Barakaldo horako iruteria simboliko gisa, ale batetik, zonalde errandun nagoetara bideratutako eredu bat erakusten duelako, eta bestetik eredu formaletara edo bideratutako eredu bat irudikatzen duelako. Azalduko du. Zonalde errandun nagoetara bideratutako eredu. Lehen esaten zen, euskara zabaltuko batzan, Barakaldo euskaldutzean zabaltuko zen. Barakaldoan zerbait arrota balez euskara egin. Euskara eta Barakaldo esaldo egan euskatzea oxigin morona balez. Barakaldo izan dauten luze, euskaldutzearen kanatek nahi. Zagit, hor gehozera atzuaren bertsoak edo badaude, Barakaldo gonezetza, nago palo gorero, horak espalte egira, noa ni egunero. Eta nik zotuarek bertso horrek eta irudikatzen duan nola egiteko ginagareko simbolo bat, zonalde errandunek euskaldun behar da, eta horrek bai Barakaldo, bai Gasteiz, bai Bilbo, bai Patendasko, horre euskaldutza egin, ematen du dira euskara zabatuko dena, eta konkestatu beharko lurra zen Barakaldo. Behin konkestatuta, salgo zen euskara. Baina, eremu errandunetatik aparte, Barakaldo ere edo lego iraganeko euskalgintzaren eredu horrek eremu formaletara bideratutako ereduare islatzen du edo ordezkatzen du. Barakaldolako eremu errandunak konkistatzea helburu zenera, eremu formala konkistatzea lehentasun bihurtu zen. Adibidez, unibertsitateko postuak edo goi karguak, administrazioak, holako lapuntuak lehen ustezirez euskara zela horietara bideratuta bizikuntza bat, eta hori berreskuratu nahi da. Horretara bideratuta ere egon da iraganeko eredu, euskara eredu, Barakaldok ordezkatzen duela, nik irudi hori emana izan dio da. Testimulio hori aztertuta, euskararia Barakaldo eta a ver. Testimulio hori aztertuta, orain egin dugu bigarren partea, bada euskarabiak berak zer matuten duen edo zer gorpuzten duen. Ze ekarpen egiten dion euskalgintzari, euskalgizarteari, eta fase beni horretan, Barakaldotik egona, ezagutatik erabilerako jauzia ematen duen fase horretan ze ekarpen egiten dion.
Euskaraldiak ezagutatik erabilerako eredu aldaketa horretzeak gain, hizkuntza sentsibiletan oso garrantzitsuak diren eta aurreko finean nabarmentzen ez zituzten bi faktore uzten ditu mahai gainean. Bat da, eguneroko bizimoduan euskara erabiltzearen garrantzia azpimarratzen du, euskara segitzeko dei bat da, azken finean, eta gero alde batetik euskara bizitzeko nahia ere bultzatzen zaitu horretara, euskara bizi nahi duzu eta euskara horretara bultzatzen zaitu. Euskararen erabileraren garrantzia azpimarratzen dute zenbait hizkuntzalariek. Lehenago pasa izan dago, eguneroko bizimoduan euskara erabiltzearen garrantzia. Adibidez, Mikel Zalbide, erabili garrantzia aikatzen du hemen da. Hizkuntza baten osatzen adibideko lengoaiarik hoberena erabilera da. Ez ezagutza, ez alde egotea, ez euskaltzalea izatea erabileran, Zuk zenbat euskara gehiago erabili, orduan eta zera da izango zen, hizkuntza gehiago bizirango duzu horrela, erabili. Ez alde batetik, olatzazunak ezagutzak eragin beharrean, eragilerak du ezagutzen. Claro, Barakaldo irudisteria horrek erakusten duena da ezagutzak, eragilerak zukeen bezala, ematen du, umeak, jende jango estrategik euskara ikatzera, eta gero dira, de facto, kalean egore ikusten. Baina ikusten ari gara, ez dela kaso horretzen, eta hola zatunak epatzen du, justu aldrebezko eragina dela. Eragileak erakusten duela ezagutzen, adibidez ondarroan bizimodua egiteko, euskara eragitzea, behar baldin bada, ikasi egiteztea, euskara egiteko, erabili behar izan horre, erabiltzearenak, erabat ezaitu ezagutzen, alderan. Eta gero, erabiliaren garrantzia inguruan, Joshua Fishman, hau uste dut, izan zara Estatu Batuetako lako soziologista nahi famatu bat, eta honek egizun lako zerrenda bat, eta hizkuntza baten arrisku mailak zerrenda. Parten da, arriskua, kalkulatiko zerrenda sortu zuen, arrisku txikienetik handenean. Bain, iztenet ezagutu. Bain da hori, erabiltzen arteko erabileraren etena. Fishmanek eratzeko zerrenda honek sorte maila dira. Maila egizioarena, euskara eta arrisku txien duena lehenengoa da. Euskara presente gortea unibertsitatean, gomimeko rekostuetan, garren handi, zortzigara maila da. Azken moikano noarena. Da hauek dira, Fishmanen zortzi maila. Fishmanen da, arrisku gutxien dauka euskara lehenengo maila. Euskara presente unibertsitatean, eta hogei mailako rekostuetan. Berantzator, eta ondo rezegotu baina, ez du enbesteko importantzerik, eta? Bigarra arrisku maila berantzatan, euskara administrazio munduan eta komunikabideetan ez egotea. Hobera, ez egotea baina, euskara administrazioetan munduan, baina, daude maila edo esparru garrantziko horiek, eta? Hirugarrenean, epatzen duena da, euskara ikabiari lanbera. Horain uste dut, Jaurlaritzatik eta direla lan ikusten euskara erabiltzeko planak egiten, adibidez Fishmanetan, garrantzitsua da maila eta daude maila edo esparru garrantzitsua. Laugarren mailan aipatzen du eskola, garrantzitsua da, baina ez horrenbeste, bosgarren maila hiztunak, irakurle edo erabiltzea, alfabetatzea, hori garrantzitsua da. Da gero aipatzen dut, eta alden egiten du Fishmanek azpimarra, jaieko dira berriro. Hemen hau da, alarma guztiak biztugu dituen maila. Eta Fishmanek aipatzen duten, zigarren maila, hau gora egin da, zigarren maila egaluta, hizkuntza bat, arrisku bizian egokeela galtzeko. Eta zigarren maila da, arbaikoan, bederik ez sortzea, iztun bederik ez dago, bai horrela iztun horrela bakarrik, herriko zaharra. Baina hori, zahar gatu hizkuntza bat ezagua ezkertik ez hori. Eta ja, azkeniko maila da egalutuan hizkuntza bat, ezateke azken moikanoaren, horre erronkain eta regitzen ziren berrezetek nintzatzko horatzen zenarekin, baina emakumearekin, eta ja, kontenak, iztun sorteak, zakamanatuak, idatzeko azken moikanoan. Eta ja, hizkuntza gara legoke, galtuz badago,
faxismoaren garrantzirik handiena zigarren mailak ematen dio, hizkuntza bat zigarren mailako gero, alanda guztiak izten dira, eta honetan da faxismoaren zigarren mailako afera. Hau da zigarren maila. Aitona amonek, gurasoek, semea alabe, mola alde, eta guztiak ez bada gehien edo bat, behintzat, euskera dakin. Etxean edo osoa, lagunak urbegia, eta kale gipuzkoan, gero eta zarriago, batez ere gurasoek eta gazteek, berberaz egiten dute. Eta kontua da, horrela emantako parakan horrezkatzen duen aldi hori, horako zuzak gertatzen ari zozen. Dieta jakin badak euskera, baina gero eta guale prozesioa da, eta datuak dena ekatu dituan agor daude, datu horreko rengat, salbuespenak daude, leku agoitan, baina ez hori ez da hori gertatzen ari, eta jakin baina, erabili gutxiago ez egiteko zen. Da horre, bizmanek arrizko handiko zendio dagoela. Izan ere, Euskal Herria onkoratu bat da bizmanenkak frente honetan dukatzen da, beste inon baino gordinago. Eskolak ondo daude, gratis telebizak ere bai, bere egunkarean eskaria. Hori dena oso ondo dago, baina zer gutxi egin dezaket ekimen horiek guztiek euskara indarroidetuko. Ahulak dira neurri horiek aldez horretik edo aldi berean etxeko trozoko, lagunarteko, eta kalik gorduiek euskal jarduera zaindu, indartu, babestu, oinarritu eta zuzatzen ez badan. Babese. Eguneroko gira, lagunartea, humilea, eta bese. Horrela egiten ez bada, arrezpondea dugu. Ezagutzen durian, Euskal Herriaren aurretian zikartzeatik gora zuten euskaloak eskuratzen zen edu. Barakaldoren zera, aldi horretan, unibertsitatea, administrazioa, lana, kola, alfabetotea. Orain ordea, egoeraren beharrekak zabetuta, hauzu bat atera egin eta Euskal Herriak hartzen du, zeinen garrantzitsua den hizkuntzen erabilera eroko bizimundu. Nik uste Euskal Herriak bai partzatzen dut. Erabilera eta gure kontasunan ematea dut. La familia artean, eta kale bizitza dugu. Claro, bene roto, zigarren maila egin hori zaitu ziberrutina. Zigarren maila galetatzen du hizkuntza joan eta berenik ez gaztutzen, berenik ez dago, medio horreik zale bakarra, nahiko zarra. Lehen hau, ezatu zen eta zigarren maila, zendikarren dena, eta panorama egin horretzen du, egon ez dago izan errigi, ez eta izkunt taldeko harreman zarerik ere, bere eguneroko mitajartzen egon eta hizkuntza horretan bideratzen duenik, eta diertuko dizitek hizkuntza posible. Vale, orain, erabileraren garrantzia azpimarratu eta gero, gine ustez, Euskaraldiak eratzen du ere, Euskaraz bizitzeko nahia adieraztea zen garrantzitsua. Horretan, zengaria ezkarri, hau, zertelegut ezaguna da, eta honek ziman antzea, goi klasitze eta botere guneak beharrean, edo lege beharrean zuratu dutik, Euskara erabak egin durotuk ere, komaro. Unkizatu baino ere, Euskara den genuen Barakaldoko zera, muga hura edo inguruka, kakora, zertezentzat, hizkuntza gutietu guztunen dago. Iztunok osatzen duten gune simbolikoak hain zuzen. Zepeten aguru, hizkuntza baten normalizazioan ezin duteko adara gune simbolikoaren funtzioa. Hizkuntzaren garatzen osoa burutzeko aukera ematen du gune simbolikoa. Hizkuntzaren garatzen egiteak, hizkuntzaren erabilera, euskara erabiltzea, ezagutzea, euskara erabiltzea, eta motivazioa, euskara alde egitera, kameratzen dugu hori da gune simbolikoa. Eta edo batzuk horretu iztunen, iztun oso izateko, iztun osoa da, hori, erabilera, ezagutza, etzen hori da hori, erabilera, ezagutza eta motivazioa, horrek hiru elementu edo barne dut, euskara du, euskara daki, eta euskara alde dago, hortzen, bai. Asko gutxi, baina, motivazioa da, beraz, iztun hori nahi. Zer da gune simbolikoa? Gune simbolikoa, eratzen osoa dutzeko aukera ematen du. Iztun osoak eratzeko aukera. Eta hizkuntzaren garatzen zuzkitzak, hori horrean epatu gana esango da. Hori da,
Ezagutza, eta euskara egotea, motivazioa, zirkulo hori egitea. Baina kontua da, gure simboliko, hau balen bat, iberretzean, erabila zaut, motivazioa, zirkulo hori betetzen, gako balen da, gure simboliko, trinkotzea, oso berabaki garria da. Hala, gure simboliko, trinkotzea, izateko nahi adibidez, adierazten da. Euskara ditutuko nahi izatea. Eta hori da, gure simbolikoa trinkotzea. Bai, euskara alde nago, baina euskara dizitzen ongi hori egitea, hori da gure simbolikoa trinkotzea. Eta horretako defendetzen bat, edo sozialista honetan, hori da klabea. Punta baten bizi berretzerako. Nahi izatea, eskote horretan dut. Eta beste, pizkakoan, irudi txukuna ere, baina hori irudikatu nahi izan dut, txepetzen termina. Eta eragira ezagutu motivazioa zeko hori, eta gehi izateko naia, horrek egin duzu gune simbolikoa. Eta, euskara zeko naia dira, hori da gakoa. Euskara aldeak behar, eredu artiketarekin batera, bi aspektu mai gaineratu dut. Egunerako bizimunduan esan dagoa hemen, euskara erabilaren garrantzia, eta euskara bizitzeko naia. Horrek, biak dira, eren, ezkurtzea, edo, zaki zelan esan, bi puntuek garrantzitzuena. Euskara mamitu dituena. Erabilaren garrantzia, eta euskara bizitzeko naia. Hori dela eta, bi faktorio, ezagutzen eredutik arabako euskal-zarearen profil berri bat irudikatzen dute. Eta hori da ahobiziaren. Ahobiziak, nire ustez, apolitikak mugituzen baina horretako ahobiziak bi elementu hau betetzen ditu. Egunerako erabilean euskari garrantzia bat ditugu, eta horretaz gain, euskara du bat egiten dut. Adibidez, behar ikastak zentu horretan, apizkat, aurrak edo pasioa dut, baina ahobiziak izaten dut. Nik euskara duzin nahi dut, eta euskara erabiliko dut, eta bueno, nire ustez, bi faktore hauek egin ahobiziak. Eta ahobiziak zer da, eskaldutzari, eman, bakakien dutolako zentu berrega. Ez da euskaltzale bestelako zentuak, ez da euskaldun zentuak, nire ezagutzatik erabilerako profil bat orkatzen duen kontzeptua ez da. Erabilean zertatzen dut bere zorkatzuna, esalek bat esortzalea, baina igual euskeraz du horretu egiten, eta horizeak euskeraz egiten du. Eta lehentasunetik arago, jarrea pasibotik egitzera, pasibo, praktikara, bideratzen duen ere jarduin. Euskara disimulatu euskaltzalea egitzeko buru berri bat da, ahobizia. Nolabait, ez da behar behar, igual zuen beste edizio bat zuen, egitako batxetak, kusari logiko arrekagoa du. Ez da, igual, ahobizi nahi, baina, bueno, nik uste dut jendeak egotuela, hau datoran egitzen nik uste dut, bueno, badakala, egiteko guztia, behin hori, batuta euskaraldearen baditu, batu eburua, Barakaldo, zeba. Biltatzea jaitxiera, du, direla hau. Eta orain, horiak, euskal gizarterik ikertuzian, ekarpuna ekotuko du. Mamia zagutu mure, euskaraldeak, euskal gizarterik zein eguko zertzen dion aztertuko da. Zonalde ezkaltunetan, euskara erabilera hau. Zonaldetan ezkaltunetan, kostata indartzen ari denez, helburu nagusia, norbanako ahobizien diruztea da. Barak eta egin, eta hori den. Zaitzatek helburua, hemetik aukera, gutxinaka COVID garaian, eta zaiago izan, norbanako eta egin, ahobizien diruztea, hori da ez euskaratu den, nik izan honeke, helburu goren, euskara erabilera, oskoten mundoko lana egin dezaketelako ahobiziek, pratikan gaztera hori. Hori, gero, behin ahobizian datu orain
aparte, adibidez, 2008ko Euskal Euskal Herriko biztanleen 6,7 hau bizi duen. Honeko 6,7 Euskal Herri osoko biztanleen. Zeu zer nola? Honeko 6,7 hau bizi. Ipar Euskal Herrian gutxiago, 2,8 Nafarroa garaian, zertuak gehiago gutxiago ere bai, 2,8 eta Euskal Herrian Oiziak izan ziren, uneko zuzpikua dara. Bueno, orain, bigarren edizio honetan, izango dira, emango dugu daparik, zuanak zenbat hori den, baina garrantzitsua ere bai, hau izideek egiten dena, koherentzia izatea alde menean. Hau izan, Paro Euskal Herrian, hau izan porzentzai handienak, landa eruko unetan eman ziren. Namarten, deneko 2,2, komparatu da, Euskal Herriko 6,piku, deneko handiago da, Namartekoa, Uruzen emadeko hau iztik, Irizarek, Lukamaikak beretzea hau iztik, Donibane Arazen Lukamaikak 2, edo eta Biderraien, Lukamarko mazaztik. Eta orokorrean, Iparralde Nafarroa diren konzentratu zen, hau bizien, nobateko, alde teoriko. Ipar Euskal Herriko hau bizitza zuen berri, hiriak dietan eman dira, Baiono. Kontrazio, herri txikietan, Nafarroako herri txikietan, hau bizitza gehiago da, baina kuruz, txikiago dira, adibidez Baiono, asko jende gehiago bizida, baina hau bizitza bajua. Jendeko kuruzkoak hau eta baino gehiago izan dute. Bestetik, Nafarroa garaian, hautik uru ginen, Arala Rifaraldean, azpiko modeno, jarraian dutiak, 0,9, eta Bakaraldean, 13,9. Betxartikoa zen, edo ikostikoa zen, ez? Nafarroa Rifaraldean, hau bizi tasa gehiago ematea. Datu hori Nafarroako egualdeko eskualdeek erakutzen dute. Ebro garaiko herribera, 0,8, Tutera aldea 0,5, eta Araba hauek herribera 1,0. Eta Nafarroa hau bizitza majoa, eta behan, jakian aurreko ziziteketuz bat pastotzen. Eta autonomia erkidegoan, hau bizitza dut duenenak ikusten batzu dira, Urola Kosta niko behi, edo hauienak entzeko medetzi, eta Tolosaldean niko mazazti. Hau izin, ortentzai hauetak Arabaldean dutzen dira, Arabako ibarrak. Uneko biko Arabako Meka, eta Trebiñuko konderrian, uneko irukumak, irrogotan bani. Baina, hau, azimorako badala, Bizkaian, Bilbo guetan, eta Karterritan ere, Arabaldean antzeko datua jatxo dira. Bilbo handian, irukumetrotu dago, eta Karterritan, uneko irukuman dira. Eta uste duen gara, nasko bat, aztitzen, nuke gainera, baina asko ez talarre, eta bizitza gehiago gara. Eta pentsa, ez da azkotan igual bildu bat kakena izateko baina igual andrebe gehiago. Eta orduan, Euskal Herriko osoan, janetan betu dira dutzi gehien, Balearrain. Balearrain eman dira, gorrauta bost, bat gutxi. Eta aldeteke Balear, ez duela, euskara instrukzio moreno ditzen, eta hau izak sortzea, ez dutik egin. Baina, beste ere, azitan, gero, hartu du horre, zera bat, opingua bat, edo muga horra egiteko, zera muga. El muga muga, eta hori, Balear, Euskal Herrietako ere, Balear, muga dira du, irikiako muga, barak erotik Balear. Eta, bizitzen ere, barakalo, Balear gainean, gara inguruan profil eta hau dira iztunuzkoa, defatu duguna gune zinguren paiana, hau dute adiera, motivazioa duten, baina dute izateko nahi hori, dute euskal, nahi bia adiera, hau dut dira, baina, egun izan dut diatoro, bego ezan dut, eta gero iztunak zaila, iztunuzkoa bilar, daitezkela,
gero, izan, jaure, behar, hauek dira, azpira gure psikologikoren bide, segoa ez dute egon operatzen, erabili euskaz, legoen zurean euskaz bide, baina ulertu dut, eta beraz, izan hartzaile, profilo hortan zartzen dira. Baina, egiteko dena, eta gara, kuiziek, hartu ditutuak erakusteko hauek jekin eraien buru. Eta alde bat, hau izin eraien prostuengan, eta gero bat zutu, hau izien zinako erabila dutak. Eta baina guau, atzerrabiako rosa eta noriako ditu. Oso anekdota polita izan dut, gara den amarik. Aiz eta bera, txarra izan, beti lotzen euskara. Beti ustez, egitea ati. Hale ere, oso euskara polita. Nafarroako arala urbarrakoa, eta izugarri hori lehen beti egiten zuen, euskara dela eta egiten euskara direkin, Pero dut konbentik horrela, beste euskara ere euskara zaitzea. Horrela, iztun oko bat, bere emagilearreka, lortagatik egiten zuena, orain, bere ekimen ez edo egin duela, hau izia iztun zuena, eragiten, ekartek egiten. Eta legatik, baraka dolako anteko ere morronetan, iztun hartzaileak eragin duke ezaten hau izikak, eta dagoendakogu babiloko berearen egiten. Eta zara berean. Nire berean ezarrizketa ere Kafetegian, euskara zitze egin dut, tabernariari, tabernak kastideak gantu ditu. Guztia egiten dut euskara. Tabernariak izan dituzeak, osatzaileak egiten, baina ulertzen du, euskara zirkulazioan jartzea, ez dut egin, eta bide eman du euskarari. Eta hor bada, hau izien eragina ere, beraiekan, unartzeiekan, eragin korrezen dut. Bestalde, Barakeko anteko herri eta ziztekin dugu zonan, zonalde euskara duetan ere, hau iziek, iztun osoen gartzea egin berutik dezakatzen, horretarako, arrozateko jasonera guztigantza nuen, arrozatzea egin ez da barriakan beste jalduna, baina, ezagutza aldetik, ez da eragizik erajoa hori zen, ezagutza aldetik, herri euskalduna dela. Eta zera ekatzen dira zen, lehenik eta ben, esan behar dut, egunerokotasuna euskara bizi dut da. Batez ere, nire ezarruga, euskara bineretu delako. Eta kaso, honegatik, errazitabetik, lehenik euskara dela. Baina euskara dian duen, ronkak eta ez nola nikoa. Betiko baldeia. Asteburuari okupitunez, etxetik alerako bidean. Amerika hauetan eman duzkiola buruari, algun arteko egunero elkarrizketa rondari, nola eta norekinekin irudikazteko. Eta luritzen gure horiko topaletu da. Ekin natural, ekin ere, ire harri durako. Arratzaldea pasai duen, betiko modua. Gai anetetan bilutzen. Ez, betiko moduan ez. Elektriko eta beratetan mugilotan zen duen. Niork ez zuen ez, handia ekatu erekin. Handia zazatzen, eskambiari gabe. Oso, eta berak beste bihurtu ginen, despligatzen. Zela, zenditu duen. Goiz, jasonaren esperientzia bere lagutzen. Eta gero, beste hau izi kastu bat, honetan iztun hartzailean da. Eta hau da, azien, arama, eta berak ezpatzen du, bulego egiz, eta kanpoan duen ziluguna, belar referentzia, eta gure lokal zakean euskaldun berria, baina pare gabe izketako dagoen dugu. Bidekin bete euskara egiten du, eta beraien erara batzunik. Erberaz erizien dira, nik noski euskaraz, eta lokal jabean euskaraz erantzun dira. Belar ekuntza errentzua, ez ongezekin euskaldunak zela, hortik aurreko guztia euskaraz egin genuen, eta joan intenean horretzen dituen, euskaraz egin gure nertzea. Arama arteko arama bezalako errezkoen duen, eragin, eta hau iziak eragin akaila iztun hartzailean, eta euskaraz egin duen meperatzen dutzen dira. Eta hau izi, beria maiarako ondori bat, eta aipatu hau iziak ikusten dut
lekua egitea etorri direla, izan ere, euskara hutxean inertzia bizitiko garaiak eta eremuak amaitzen ari dira. Hauek arnaguneak amaitzen ari dira, euskara bizitiko autua gero eta ekarki galeoa izango da. Gero eta behartuta godongo gara, inguruak eragingo baitu, euskara bizitiko autua egiten. Eta nik uste dut, lehen errepikietan, edo muñoetan eta pixkatzekan, edo partu eta segon herrietan, euskara mantentzea errazagoetan, edo jentzak gola erpera ezekinako, edo gaur egun nik dut hori egoera hori gero eta gutxiago emango dut, eta amaitzen dago, gero eta merezpatzen dut bezala telebizten bidez, ikarretaren bidez, herriak ekar komentetzen daude, eta gero zailagoa da, entzale hori egin duten, eta uste dut, hau bizitzen diatun, euskara ziztiko autua, gero eta evidentzia gozikoa da, eta egin dut dugu bai, edo ez. Eta gaitzen, hori zen amaiera, euskara ziztiko dugu barakalo, Patu euskara ekonomia hau bizian, eta zenen muga, euskara erriko herria, aldit eta edo alde neurrian, baliaren dutzen. Horregatik, hau bizian, baliaren. Hoi zen. Bueno, orain tartetxo bat epiko genduke berari edo galderak edo iluskinak egiteko edo kontra egiteko edo alde edo nahi duzuena. Eta orain egingo dugu, ze bestela, horrekitzea bera ere, dio bat izango da. Nahi baduzu orain aprobetsatu, urtzik berea egin aurretik, hor daukagu bat, eta gauza asko esan ditu, ez? Euskaraldian inguruan, eta gitarno kado zango zareten esan dakoekin. Bai, ondo da, esatu zaite, zure hitzaldia, baina, nik ez da zure hitzaldia, baina eta, hau bizi eta belarrez paper horiek, jende asko ez ditu, horrenik ulertu. Garen dute EHUko erretoria izateko aurkezten denak eta esan du. Bueno, ni orain belarretrez naiz eta bi urte barru izango naiz hau bizi. Esan beharrean, nik orain begi maila daukat eta bi urte barru ze bat aterako dut. Nik ez da ikustu dut, hori pizka da, jendeak du naztea, nik dut hori zen ezura bera, baina, ez da. Entzun diozu ze bat? Mazur. Bale, esan du, berak nahaztea ikusten duela, hobizi eta berak ikusten figuren artean, eta adibide bezala ipini du Jendeak. Bai, jendeak nahaztea duela, eta adibide bezala ipini du adibidez, orain aurkeztuko da erretoretzara EHUn, esan zuela, aurten belarri presna eta mendik bi urtera hobizi izango naiz. Eta Xabierrek interpretatzen du horren atzetik, esan nahi zuela maila bat daukat orain, da mendik bi urtera beste maila bat edukiko dut. Terze biler, eta nahaztea ikusten duela, jendeak ez duela ondo interpretatzen, belarri presna eta hobizi, zu nola ikusten duzu hori? Euskaraliko urteko alegitako bat hori zen dela, ez? Aklaratzea edo, profil baten diagona edo gaula zetan dutan. Eta hau bizi dago, ikerkea egiten saiatuko gara, egoera eskakinetan edo zalantzatietan euskara teknikoa egitea, eta bigarren errezpena, ez da horrek. Jarrera, aktibo, txikar posibagoa.
Zalantza daukanen erreprestek egoetan, bueno, bada zut egin euskera, egiten minobiziak, igual zalantzat horretan euskera egin gure. Jarrera kontua, ez gaitasuna induzten. Hori da, jarrera da eta ez gaitasuna, bai. Norbaitek, zer esan dugu? Bikaina erraten ez zara. Ez dela urtziri emango dio gultzak. Bueno, eskerrik asko, Xabat. Urtziri emango dio gultza. Horre geratu nahi duzu urtzirena entzuten, nola egingo dugu? Bai, bai. Zu nahi duzu nahi. Bueno, duzu, bestela, bai. Bueno, baina ezin dugu ez da idati. Bai, egin dugu. Bai, ez berak, bai, atzean baratzen duzu hori. Kenduko kamara guzti. Vale. Eta mikroa. Eta mikroa. Xabat, eta gero nahi duzunean Juan nahi duzu Juan, eta bestela bukaeran ere egongo da tartetxo bat hitz egiteko, eta igual jende animatuko da bukaera, bale? Bale. Batzan da. Iratekin gure. Balio digute, Euskararen aldeko ekimenek, Euskara euskaltzeko orduan, zer du Euskaraldiak gainerako ekimenen aldean? Arratsaldeon, eta bide batez, Euskaraldion, ezta? Nahiko nizueke hasteko eta bat eskertu guzti hori, etorri zareten hori, Oian Eder Euskararen etxeko lagun hori, Udako Euskal Unibertsitateko kide hori, gu hemen gaur bat egitek. Bai, bat egiteak zer esan nahi duelako, puska batean, ez? Gu guztiok, bete-betean sinisten dugula, soziolinguistikak baduela zer ezana eta zer emana gure herrian, gure gizartean eta hori beti da. Postekoa eta maizamar ere eskertzen. Pandemiak utzi dizkigu ondar hilabete hauetan, mintzoaren lotxariak, agerian gainera, sokoratzea, baztertzea, apirian ikasi nuen alako benetan gogor jotzen digun alako adiera, ez da, diglosia biriko, eta pentsatzen dut bi baino beharrezkoa ditugula, soziolinguistikako alako piluratxo. Edozin erarik haien edukia, eta edozin erarik ere daukaten testu inguruan. Duan, hausi izango danik gaur ekarriko dizuedan piluratxoa. Uste dut ez digula eragingo tripako minik, baina behar bada buruari emango dio, eta horixe du buru urrekoa. Guztiok gaur hausnarketa kutxoa izango. Ados? Pentsatuko duzue, orain. Zer eraman zuen gizon hau alako saltzetan dantzan ibiltzen, ezta? Batetik, barroak. Ni Gasteizen bizi naizen honetan, egiten dut, ezta ahalegina beti ere euskaraz bizitzeko, ez? Eta ahalegin horretan egiten dut egin. Eta horrek badara askotan euskararen arian pentsatzera. Haren arazoez, haren zerako horrez, eta beste lagun askorekin ere horretaz hitz egiten. Baina, pentsatu nuen behin, zer dela eta ez dut inoiz ere hitz egiten, zer dela eta ez dut inoiz pentsatzen euskararen aldeko ekimenen arian. Ze urrun ote dauden, edo ze urbil eraberean. Eta pentsatu nuen, zergatik ez baliotu, jenet eskuntza plangintza graduondokoak gustatzen dira aukera, hori xe guztia, ondo aztertu dut, aukera badea bat. Eta ala sehatzen nintzen horrean. Eta bestetik, legearen zalaia jardun nuen eraberean. 1989 urtean, plangintza sistematizatu bat abian jarri zen, hartan zuden umeak, gazteak, alfabetatzeko bat moz. Lortu gote dugu, hartako, estan ezagun mezua eta helburua, kukuak makuro jo dote dugu, honako honetan, eskuntzaren sozializazioak, behar bada horrenik ez du goia jo, normalizazioak kirrikitarak egiten du aurrera.
badakigu hori leku askotan, baldu balio hori euskaraldeak orduan osagarritzeko, legeak behar bada ez duen hori, utxuni hori betetzeko baldu zilezko balio hori, antxe hasi nintzen nire orduan, bidaia honetan. Bidaia zera batean zera izan zen, ikustea, notik jo behar noen euskaren aldeko ekimena gastatzeko orduan. Azken batean ikustekin, badaude barra, eta guztiak aritzea handikoa dira. Ikusiko duzuen moduan, tamaina handikoak, baitugu, txikiak eta finkatua direnak, baina ni edozelan hasi nintzen, ez adako galba bat egiten, sinetzitan nengoan. Bide batetik joko dut. Eta zer izango da bidea, baitzutzen ere pertsona eta gizarte mailari dagozkin hori. Urretik pentsatzen dudalako hori zutelako, eitekin handia guri emateko. Eta hasi nintzen orduan saltzea. Eta zeini hori nintzen ere zuzen ere, guk sauna ditugu zenbait eta zenbaiti. Korrika, mintza praktika programak, kuadriategi egitasuna, eta azkenik Euskadi. Korrikarekin hasi nintzen, hasteko da. Eta nik ez dago dizuet, ekimen guztiak astartu nituela alako etorreko dut. Nik hau esegin baderitzet puntalako loaren etorrekoak, eta ikusiko duzuet, hemendik aurrean zergatu, delitzen horrela asko. Korrika, Par Euskal Herrian eta Ego Euskal Herrian zeharkatzen duen oinezko lasterketa handia da, Karagarria da, hori badakigu guzti. Ekimen kultura lutsa izan esezik, aukera ere lusatzen dugu zer oldarrekipanetarako beste hainbat jardura egiteko txapelak entzeko da. Arrazita jarri daukago hori. Zein da, haren xedea ururrekoa, alegia, Euskararen magalera, lagunak, mintzakideak erakartzea, eta horretan beharkin jarduten. Baina hasi nintzen, ni etxean ari nintzela estartzen, hasi nintzen, eta horrek hauekin, ikusten zera dozker gibel-gibelean, sakon-sakonean zitzaidan behar bada gehiegi gustatzen edo gehiegi erakartzen. Eta behar bada gero ari begira, sendabelarrik edo behar zuena, Eta neko nizueke, gaurkoan, aukera hon hau luztatuta, hause guztiak aditzen amatea. Korrikako du, indar handia, baina hartua dauka aspaldi-aspalditik funtzio simbolikoa. Eta ez funtzio praktikoa guk, hain zuzen ere, nahi duguna. Korrikak ez du propio eta beregi abian jartzen erabilera. Hizkuntzaren sozializazioa. Eta guk hori behar dugu orain txeretan garen. Euskara usnatu, Euskara gaztatu. Eta korrikak ez dugu, hasi dauda hori guztia ematen. Joan den urtean, esate baterako, gazte izan genuen 20. edizioa. Eta jardetxuena bilakatu zenuen. Hora gu, baina zer gertatu zitzaigun gara da. Egun hartan, askok Euskarari heldu zioten, baina biharamunean, erdararen oholdea etxeratu zitzaien askotik. Eta beste askok zuten, ahaleginik berarik ere egin Euskaraz hitz egiteko. Pasu herrietan ibili ziren aitzakepe horretan, baina gerora ez duten gehiagorik egin. Kusiko dugu hurrena, korrikaren abian, Kuadriategi egitasmoa. Hauxe behar bada ez dugu horren ezaguna, baina badu ere bere gozpina. Kuadriategi egitasmoa Pasaian sortu zen, 2000. urtean, eta gainerako herriotara zabaldu zen. Indar hartu zuelako eta hitza. Zein du xedea kuadriategi egitasmoak? Baina zuzen ere, gazte lagunarteak euskalduntzea. Haiek euskaraz hitz egiteko daukaten sailtasunaren aurrean kalean. Taleka parte hartzen dute, eta zenbait baldintza bete beharra dituzte, bertan parte hartzen dute. Badira 4 nahitaezko direnak, eta gainerako gomendagarri batzuk edo. Nik nahitaezkoen artean 2 aukeratu ditut zuekin parte hartzeko. Hain zuzen ere, iruditzen zaidalako interesgarriak eta interesantia direla gu guztiok gaurkoan hausnartzen. Eta zein dira izutzen ere? Azteko talak, kuadriategi egitasmoak zera esaten digu. Honetan parte hartzeko, B edo D ereduko ikaslea, gaztea, izan beharra dago. A ereduko, alas ezango dugu, pertsonik lagunik egotak zapustuko luke dago gure proiektu. Bigarrenik, ingurume euskaldun batean parte hartu beharra dago.
kuadrilategi egitasmoan esku hartzeko, alegia testu inguru mesedegarri batean. Izan zituen ondorio onak, alegia. Jakina, beharrezko dugu kuadrilategi egitasmoa. Baina, jantzin dituen berez ere hori. Eta basegoen zer edo zer hortxe hartzean iziztegenak bateko gustatu. Behar bada, ez bateria gustatu baizik, eta gero ari begira, hobe esan da holaxe, zendabe da beharko lukeen. Hain zuzen ere, testu inguru mesedegarri batean parte batu behar da. Horrek dagoeneko mugatzen digu, eta sailkatzen gaitu alde batera eta bestera. Jakin banekin, gaur ez dakit etorri zaigun debagoi natar edo Gipuzkoarrik. Haiek behar bada, ongi etorria bide batez ez dakit, horrete behar. Haiek behar bada, badaukat aukera honetan guztian parte hartzeko. Testu ingurua mesedegarria direlako oso. Baina egon Gasteiztarrak baldugu indarra, baldugu hitza honetan guztian parte hartzeko. Eta bigarrenik, gaitasun puska eskatzen zaigu honetan. Eta beste behin dikotomia bat agertzen zaigu. A eredukoak edota B eta D eredukoak. Eta nire ere buruari galdetu nion, etxean ari nintzela azterketa gora eta bera. Hori da zinez guk benetan nahi baduguna? Dikotomia horretan ibilbidean izatea? Zatatik aproba. Hauxe hemen ez dut ozene egingo Gasteizen daukagun sarea egonkorra eta trinkoa baitan, tagian, gero bestelan gaur baite muturra berotuko dira, kalean, eta baina, badu berea. Hase nintzen ikusten, eta 1993 baditugu gintzakideak, saia berbalakuna, berbakideak, karagarean. Eta zein da haien xedea, noski, zare berriak aurkian azte. Baina, jantzi dituen, eruztiko izitzen dago zen. Zein nintzen ikusten hor, gibel-gibelean, sakon zagoenean, baztegola zer edo zer, behar da ez zitzaidan da gustatzen, gero ari dira noski. Eta sendabela da behar da duen, agian 2020 urtean ari garen garen. Eta zer da izuten den? Honek, sailkatzen digu, beste egin edo, nori dagokion halako ekimena, Itzi jarri eskazta dutenentzat, behar bada arazta dutenentzat, eta gerora, egitugu, halako saltxetan edo sartuta ez daudenak. Eta nire buruari galdetu nahi ote dugu hau. Eta zeuek ere galdetuko iozu lehen, nire buruari. Baina utzi, ez alda hori, ez alda izatatuka programa horretarako, ez alda jai horretarako, eta nik esango ditu bai, horretarako jaio da. Baina, ikus ezagun ere, errealitatea zen, eta hori ere bada, eta sentsazio gasikozo hori behar bada askori itzatu zaio barru. Eta ondo dago askotan hausnak. Eta bigarrenik, izarratik programa. Guk askotan, ni adibidez, astean behin, ze izan dut. Murri xabat jaten dut. Urlian behar bada txindotik gotzen du. Harako urak, sandiak bateratzen zer egingo duen. Exotikoa, egiten den zehozer, astean behin egin nahi du. Eta ni, hasi nintzen ikusten. Izarratik programetako kideek astean behin hartzen dute euskera. Balda, haientzat ere hori sebera exotikoa, merezia dugu guri orain bertan exotikoa den horri guztiari beltzea, edo nahi dugu martetarren hizkuntzak eta halako komeriak pastelutzi eta egunerokoan, iraunkortasunean, dantzan ibiltzea eta dantzaraztea jendea. Hori izan zen, Gintza praktika programak astatuta beroko, zerako da, hausnartu. Etorri zen gerora Euskaladia. Nik esan dizuet, ez dizuet prozesatuko. Hartu nuen gogotxo. Tunengo zuen, sebezteek badaukate, bere adina daukate, eta honen irekin badaukate iketu gehiago. Gazteagoa da, freskuagoa, sozialagoa, hartu nuen gogotxo. Eta espentza, nire espentza utzik dituen ibaztera, gorritorrekoak, antijuak, ari nintzen zoli begiratzen, txegote zuten gibel-gibela. Baina hasi nintzen ikusten, benetan diotxuet, Euskaraldiak batzuera zerbait, gainerako guztien aldean, benetan indartxu egiten zuena. Uztarria itzela bera, eta ez urmamiak berdinak ere ez. Eta behar da guztiek, gainerakoek, akaso utxun egiten duten horretan, gero ari begira, honik ez du ere egiten. Eta hori xe, nozkik jakin nizarreta zen nintzen aztertzen. Eta zer ekarri ziren, Zer ekarri zen, barka, Euskaraldia. Maizotzen eta zen nintzen ikusten, Hau ditugu gaur.
Euskaldea erabileran argazten. Eta ez ordea, motivazioan, gaitasunen eta alako psikologizatetan, izango dugu. Zenbat urte ditugu, Euskaldunok, Euskal komunitateak, salatzen, Euskara bizuen menpekotasunezko egoera hori. Zenbat ditugu, mordoska ditugu. Eta guk, dagoeneko agian ez dugu hori nahi, ez da? Zenbat urte ditugu, ari garela aztertzen, ze kalitate duen bere euskera. Eta antxe agertzen zezkigu, ez? Zuzentasunaren zinpeko agentean dutik. Eta nik ere plaki izan dut askotan, horren bueltan aritzeko. Ez non dagoen akatsa, begiak arranpalo antze dutxi, baina zertarako balio izan dugu hori. Ez bada lagunak usatzeko eta adiskideak askotan urruntzeko. Zenbat urte ditugu? Aldaera liberari ere so egin diogula. Hain zuzen ere, Euskara Batua versus Euskalkia. Duela gutxi jakin izan nuen, Galesan badituztela bi dialekto, iparraldekoa eta hegoaldekoa, eta maizanak zailtasunak izaten dituztela, lanak izaten dituztela, elkar ulertu ahal izateko. Eta askotan interesari edu behar diote. Guk honetan badukagu hizkuntza aldaera, estandar, trinkoa, munduratu zitzaiguna Euskara moderno izateko. Hain zuzen ere, horixe izango ez bagenu behar bada Euskara zerraldo munduratuta egongo izatekeela, eta hasiko gara elkarri mokoka. Erabila eta erabila. Ez dezagun, ez dakigun gerta hau esan da. Irlandan gertatu zaiena, haien, nola esan, haien babesa almenak nagitu zaizkiela, hain zuzen ere legea gertu izateagatik. Administrazioak ez, bete behar duelakoan, haien iztun erantzukizuna esoritzea, jaun Andreak ez da hori guk iztuzioa zer nahi dugu, ez? Eta hizkuntza bere osotasunean bizindartu eta erabili ditu. Eta Euskarako zombi bat ez ditu. Euskaldea badu berea, bere ozpinak, honetan guztian aurrera egoki egin nahi izateko. Bigarrenik, zenbat urte ditu ikastatzen gai gari mardulen aipatzen barkatu. Zenbat urte ditugu umei eta gaztei egokitu zaiela lan egitea honetan, ez? Gazteo gara gu, zenbat urte ditugu honetan lan egin behar izaten. Euskaleak ez du hori nahi. Eta zaten digu, kalean jarriko du mitar eta kalean denokak daude. Zeu zaudet, ez? Baina honi, badago Iñaki, badago Okina, badago Loitaria, eta horregaxe, bide batez bi mandatu beteko ditugu. Umeak imitatuko duelako, helduak egiten duena. Eta hori sebera da gune duguna, gainera. Umeak jokaera motorraz imitatzea. Euskaraldiak nola edo ala, helduen sortzen duen hori. Bagotxa. Hirugarrenik, guk hizkuntza ohiturak aldatzeko izarte espazioa behar dugu. Nola egiten zen, ezagore sozial batzuk izango dituena. Eta Euskaliak horixe guztia eratzen dugu. Eta eskumenean uzten dugu bai. Ez zuzen ere, kolektibotasuna du abia kontu. Eta zer da hori baztoru komun bat guztikun ziotutat. Eta esaten digu, ez duek, hasten hasi zuet, eta ez dizuet eratzen da. Eta zer esaten digu, Euskaliak horretan, bit. Nor, bere alden koskorra ekar dezala lanera. Berdin delarik ere, nork duen hori. Eta zer horrek duzun hori, eta zer horrek dugun hori. Bakoitzak bere aletxoa ekar dezala, Eta Euskara zendatu dezagun guztion artean. Eta antxe agertzen zaizkigu, belarri prestak eta hau bizia. Eta egunduko lan egiten dute. Orduan Euskara uskotzeko eta zoru komun horretan lan egin ahal izateko. Aipatu den moduan, gizonak, mezua ez zen edizioan behar bezain bat ondo iritsi leku guztiotara. Eta belarri prestak etzun behar bezain besteko oi hartzunik hartu. Baina, nik nahiko nuke ondo goretsi belarri prestak duen egiteko. Ikaragarria baita, eta gurean jokabila delako guztietan denetan garrantzitsuen. Belarri prestak zer egiten du, bain zuzen ere, maiztamak pentsatzen dut hemen ahozteak batu garela, eta zer egiten du belarri prestak. Bain zuzen ere, ahozteak askotan, estres linguistiko hori agertzen gara. Urkoa, lagunukoa, belurtuko dugulakoan, eragotzeko dugulakoan, mehatxatuko dugulakoan, ez dugu Euskara esintzen garatzen. Eta hori guretzat benetan pena. Eta lotxatu galanta gainera. Azkenean, aukerak gazte guztien ditugulako Euskara
erabiltzeko. Eta nora agertzen zaigu? Heroika bai, jazki gabe gainera, berakit beste. Pertzepzio aldaketa horretan eragin ahal izateko. Eta jarri iritzia dugu eta ulertzeko gaitatzen. Bai, eta estral linguistiko hori nola bait arintzen du eta guk geuk ere hartzen dugu arindu hori eskera. Beraz, ondo egin behar dugu lan, hain zuzen ere, ulertu ahal izateko zer berakit beste eta zer benetan indarra duen azken batean. Gero da, lan sare zabala du Euskaraldeako oinarrian. Eta honek erakusten digu, eraberean, bat garela, gu guztiok, zazpio bat, zazpi lurraldeo bat egin ahal izateko. Badakit, ez gaudela ohituta bat elkarrekin lan egitera. Nik hori badakit. Baina euskaldunok ez gara dagoeneko ohituta larren motzean jokatzera eta dantza egitera, bai, bagaude ohituta. Orduan, hauxe guretzat lan egin behar izatea deno batera hutsaren hurrengoa da. Eta guk hauxe zamara egiteko. Zango jazuen, baina dena arrosa kolorea ez du. Egia da, lan egin behar dugu bisatxo bat, Nafarroaren egoaldean. Zuberuan, Siberuan, hortxe ere motorra zartu behar daukagu. Baina arrosa kolorea dugu horrek. Eta guk arrosa kolorea dugu. Eta bosgarrenik, hause alde batera, datu batzuk zuek ere jakiteko. Denboraren antolatzea ere, Euskaraldeak badu, oso garrantzitsua dena. Bi urtean behin egingo dugu Euskaraldean. Euskal Zalen Topaguneko bideo batekin elkartu nintzenean, harekin hitz egiten arte esan zidan. Batzordetara bidali dut, bidali dugu, esan da, zenbait galdetegi eta bertan galdetzen zen. Zenbat egingo zenuk ez zeu, Euskaraldean. Batzuk esaten zuten, nik urte egingo dut. Tradizionala bat, nik lau urtean behin olimpiadak esatzen. Romantikoagoak ere batzen. Ni bi urtean behin, azkenan bi urtean behin egingo dugu. Eta nik entzatzen dut horretan asmatu dugula. Zergatik asmatu dugu? Baizu zen ere, beta ematen digulako horrek guztiak, duela bi urte egindako astxe goztea egiteko, hori oso garrantzitsua da. Eta gero da, voluntarioak aktibatzeko, gure eremuak ondo erakartzeko, aktibatzeko, eta hori sebera da, guk beharrezko dugu. Eta hoxek izan dira orduan, ez? Bost gatu. Euskal Zalen Topaguneko kide batekin elkartu nintzen egan. Azken batean, ni pentsa ezatzu, ni hain nintzen itxean lan egiten, guztiaren bueltan, esterketa gora eta bera, eta zean nintzen pentsatzen. Ez otera izango ni maite minduta oso Euskalderarekin. Halako larnioa edota nola izango dugu halako izte de algo batek agian burruinak astindu dizkit, eta orduan erabaki nintzen Euskal Zalen Topaguneko kide batekin elkartzea. Eta nolako den bizitza, bitxi da, gaurkoan bat egin dugu da hemen. Eta nahiko nuke agurtu bakareko umila baita, eta bertzezalea. Manu Moreno daukagu hemen, erdia. Eta arketa eukien honi aspertu gozo bat, eta gainera hemen behar, fareben eta bertan. Eta elkartu nintzen ez, jarekin orduan. Aixe diaplo horiek argitzeko pixkat, eta jakiteko. Batzuen Euskaldean berindarra, ez ote da izango nire kontu zahar bat hemen buruan darabil dana. Elkartu nik nintzen akuilu estenarekin pixkat. Informazio sentikorra eskuratzea. Agian ez da goituko jama, no? Jungik nintzaizko nolaxe, nik izan behar dizuet, inkesta bat bete nuela, zenbait lagunekin Donostiako plataforma batek ere lagundu zian, eta bertan agertzen zen. Jateak, benetan, hartzen zuela Euskaldea gogotx. Baina, edo zelan ere, nio nintzen, akuilu estenarekin. Eta gaurkoan, ekarri nahi izan izkizuet, zenbait biruratxo, Manurekin hitz dagoak. Benetan interesgarria izan zirela. Ni Manuri hitz egin nion eta galdetu nion, ez? Beizu Manu, Euskaldea, bai, nolako izan zen alexik zaren. Bete-betean asmatuko duzu Euskaralearekin, eta arki esan ziren. Bete-betean nahian asmatu ez, baina asmatu egin du. Egin behartzea dago, eta 425.000 eta 450 lagun batu zuzkigulako gurean. Lehen edizioan. Eta hori zeba da, eta nik mendiratu nuen eta zen egia da. Bete-betean nahian ez, baina asmatu bai, eta asmatu egin genuen, zinetxika nago.
Gasteizen 13.000 lagun elkartu ginen lehen edizioan. Eta Gasteizen, 225.000 laguntxo gaude, ez da gutxi. Gasteizen badaukagu izan, geuk ere. Bigarren birulatxo izan zen, gogoan daukat, izomano. Eskonfeiturak aldatzea pertsona batekin, birekin edo irurekin, balda esanguratxoa. Eta arek esan zian, pertsona batekin, birekin edo irurekin, eskonfeiturak aldatzea, zeharo esanguratxoa da. Eta ni metafora baten bitartez dako nizueke, banoketa bio bizengindako hori, eso zen ere aritzera bat. Euskaldunok, edo horren euskaldun, kotxen artean izango dugu, geruzta linguistikoz inguratuta bizi gara. Eta hasierako euskaldunenak ere esango dugu bai, euskaltzaleenak, euskaradunarenak ere, hasierako geruzta horiek euskaraz izango ditu. Laguna, familia, lana. Baina lanak izango ditu zazpigarren geruza hori ere euskaraz izateko. Bai? Zaila delako, Euskal Herrian ere onar dezagun, euskaraz egitea beti ere une oro aldi oro. Eta non dator orduan zazpigarren geruza horretan lan egitera? Euskal Herrian. Euskal Herrian dator horretan, eta Euskal Herriak hori ere badu ururreko asmo. Eskotan, geratu izan zaigulare, mestua makur, Euskal Herria hauteren guztiontzat, Euskal peto entzat, halako ekimena ez guzti gontzat da, gizarte osoa entzat. Eta hori ere nabarmendu beharra dago, bai? Hirugarrenik, baina, balda, erabilgarri Euskalde. Tarek esan zen, praktikatzea abiatzen zen, eta praktikatu egin dugu. Eta eraberean aipatu zidan, azken batean gu bigarren edizioan ari gara. Barka, lehen edizioan ibili gara, lehen edizio bakar bat egin dugu, eta gu horreko honetan, bigarrenean erdian ari gara. Itxara ez dagoen ikustea, zigarren edizioan eta bosgarrenean, zer dakarren Euskaldun. Horretan, ez badugu esan lortu, nik horretan dituko dio nik inakeri, bere sakelako baitapat eta esango ditaizu. Inaki, bonbilan azazu berriro, laguna gana, haien aurrean, markamena eskatu behar eta gaurkoan ez dara txorak egin. Baina, bigarren edizioan ari gara, erdian, itxara bezagun. Oi hartzen ekarriko dugu Euskaldun. Ikusiko dugu. Zigarren edizioan izango dugu ere. Bideotxoan garen, inazte guanatu bideoak zerakoa, baina salduko gizuet, zertan zen. Berden urtean, aukera izangoen bat egiteko Matie Elgoigen hiriburu herriko hauzate zordea da. Eta ez zuzen ere, arekin bat egin nuen, jakin izan nuelako, zer berezi gertatu zela hiriburu. Hiriburu, Baionatik 31 minutura dago, oinez, 5 auto, baina hobe meniz batean oso polita eta gurri bakigu. Eta, aukera izan nuen orduan harekin bat egiteko. Ezan zizkidan, bertan gertatutako zenbait kontutxo, eta benetan interesgarriak izan ziren. Eta gorkoan, nahiko nituzkik zeuekin guztiokin parterak. Batinekin elkartu nintzen eta hasieran izan ziren. Hasiera batean, proposatu zidatenean Euskal Herria parte hartzea, ni benetan makur ikusten duen ere buru. Hiriburu, Santiago digut, batzetez, beti ere izan da eremu arruntel darduna. Askok behar bada bai, euskaraz jakin bai, baina ez zuten euskara hartzen, esan dezakegu. Mintainak amusu da zutela askok, bai? Ez zuten, ez ziren ausartzen edo. Eta egokiera horretan, lapurdi berean, arrunta da lapurdi berean. Eta egokiera horretan, Genofa Bergoirik horiek, bertako koordinazioak, harekin hitz egin zuenean, proposatu ziren ez da, herri proiektu gizapara. Berak esatzen zuen, seitasun gehiegi, behar bada honetan, ez du fin edo arituko, ezkarakin arituko. Edo zelaren berak esatzen ditutzen. Ni agiru beretan beltzan dituen, baina euskara nire egian eskuntza da eta nik begirunea zor diot. Begirunea zor diot, eta pentsatu nuen, hobe esan da, aukera bat eman behar dio. Eta ez zuzen ere, Euskaltez ordea denez, pentsatu zuen bitu. Proposatuko dut hause guztia, gainerako autetxien horrean, eta haiek erabaki dezatela. Ideia hon note den hiriburu Euskal Herria. Idea edo.
Alaxe, ez? Alaxe egin zuen, alaxe jardun zuen, eta proposatu zen gainerako hautetxiei. Berak esan ziren, kontxo gutze. Halako batean, bertara jun, azaretik baino ez nien azaldu, zertan zezan Euskaldia, eta aho batez esan ziaten guzti hori. Berak egin garranta bazitun, ez zon sinesten, ez da? Eta edozelan ere, berak poz, zegoen, ez? Pozez blai, azken batean Euskaldia batzegolako. Hasiera baten ez zen zido, baina batzegolako. Eta hor txasitzen prozesu benetan, esango dugu, polita, txukuna, eta saintzua ere bai, ez? Baina, Mathieu pozitzegon, euskaraz bizti liburu batzegolako. Baina bitu nolakoa den bizitza askotan, eskarenean gure buruekin fido, eta pentsatzen badugu porrota etortzeko edo aukera badagoela, urruti dago jo nahi izaten dugu. Eta Mathiek sentsazio uraxe berazeko, eta alaxe aditzen eman. Eta zer esan zian? Baitu. Uste nuen, txapak janztearekin bakarrik nahiko zera izango. Eta gehiago behar zuela iridu. Eta zer egin nuen, baizutzen ere, prestatu nuen, ekitaldiak, prestatu dituen, karajarrizkoak ez dintzaldiak, bertso afariak, zer gehiago, antzerkiak, euskarazko milaka eta milaka jarro du. Eta, emaitzak onak izan ziren. Emaitzak onak izan ziren. 5.000 herrita biztanle dituen herri horrek, filuz dituen, onda hori. Hau bizi, eta garo hori belarri. Zer irakoitzen diogu, ez? Zenbat lan. Zango jazu ere gara. Zer irakoitzen dizu. Baina, nik nahiko nuke hause guztia argitu beste lau datu benetan garrantzitzuenek. Eta zintzu ditu. Pasteko eta bat, nunta hori hau iztik eta garo hori belarrikustek parte hartu zuten honetan. Baina guzti hori guztien ez zuten lehendik ere inolaz ere hitza hartu. Euskaraz hitza hartu. Eta bapatean ausartu ziren euskaraz egitera. Eta guk hori ere nahi dugu. Euskaraz egiten duzutena bapatean agertzen. Bigarren arrazoia. Askok ez zuten txapa aldean, baina jaduetan parte hartu zuten. Askok eraman zituzten emesene alabak Euskaraldiaren aitzakiapena ondo pasatzea. Eta guk hori ere zeharka bihatzen dugu askotan. Jakin badakit, lehen edizioan, trikipoteoa eta alako sikuru saltzak ibili zirela Txagoretxeko auzoa, baina horrek ez zuen hartu behar bada gure Gasteiz osoa. Hortan, gauza guztiz bestelakoak ziren. Hain zuzen ere, ekitaldi eta denadalak horiek herriko kale nagusian zaudelako. Eta aukera behar zuen, alakoak nahi ez horixe ikusi behar zuelako. Eta horixe ere, Euskararen aitzakia behar, esango du, herri hankazora jartzea, horixe ere da. Zeharka Euskaraldiaren indarra eta helburuetako bat, Hirugarrenik, askok baratzen zuten urrengo momentan Mathieu egiten eta esaten zioten, aizu Mathieu. Oraindik ere, ari naiz, euskara deskubritzen. Ez da, uste nuen besaratzen, martetarren hizkuntza eta egin ditzake gauzak euskaraz. Eta hori seberarik nahi genuen, haiek nahi zuten, eta lortu zuten, noski. Gerora, laugarrenik, hiriburun badauzkagu 3 ikastetxe elebidun eta ikastola bat. Bertan guztiek zoriondu zituzten. Mathiek eta lagunak. Hain zuzen ere, horrek ikaragarrizko eragina, animaliako eragina zanatzen duten moduan haiek, izan zuelako ikasleena. Eta hori ere guk nahi genuen. Horretan ere esku hartzea eta lortu zuten. Eta hori bertan, hiriburura joaten ez gero, koro guztien badigu noski, aukera izango zuen guzteko bertan badagoela, euskaraz bizi hiriburun deritzon, alako ekimena elkartea barka. Eta elkarte buru nor? Mathieu egiten. Eta orain haiek beste erritmo bada amaten. Erritmo eta benetan gantxa, dantza egiten dute euskararekin. Haizutzen ere bat egiten dute euskararekin. Gaintxe bertan euskararen ari dira. Baina urriro beste 11 egun hartzen dituzte.
euskaraz hitz egiteko. Eta hilabetero beste ariketa bat egiten dute. Euskararen dantzan dabilen. Eta, kontxo, bukori dugu. Eta haik lortu dute. Eta nik gaurkoan proposatutakoaren ozpina hartu eta nahiko nuke. Bota, haiek dituzten, arazoa dituztela, badakiguleko, iparraldean, erakundeen aktibazioa behar bada, ez dela horren zabala, arreta mediatikoa, ez da gehiagia. Guk honetan, baditugu milaka kontutxo alde, ez da dugu Gasteizen hiriburun egindakoa egin dugu. Ez da mugi ez dugu, zer iruditzen zaizuen, horko. Ezken izok, torri nezona, ez dizuet ez ezango argi eta argi. Euskara, espalditik, hizkuntzan nagusien gadin menpe biztira. Amaiz. Gobernar handi mandien ziren ez baino sendoa bada, eta nahi zamar ikus ez dakigu hori. Baina horrek ere zorion sekarri, zenbat eta zenbait lagun altxatu behar izateak, eta altxatu behar izateak ekarri du behar da inbat ekimen gizarteratzea. Eta balia dute ekimenek euskara ospatzeko dela. Bai. Baina, guzti daukaten ondorio praktiko bat. Dena gertatzen da erabilgarria. Salbuespenik gabe batak zein bestera, autoestimu linguistikoa indartzen dela. Kontzientzia linguistikoa piztu. Hizkuntza moda bultzatu. Horixe bera. Guzti hori bai. Gaurkoan ekarri dizuena, hain zuzen ere zera da. Guk etorkizunean behar dugu. Erabiliran datzan ekimena Euskaraldiaren antzeko bat. Euskaraldea bera bada, esan nahi dut. Euskaraldiaren eskutik etorriko direnak Euskaraldiaren tankera bere izan ezaren. Erabilira bera dugulako guk honetan. Euskararen unibertsalizazioa dagoeneko gurea dela. Hoze da, orduan, jorratu gara dugun bidea. Ez dakizten bat lagun etorri zaretean, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 mil esker, gorkoan nago entzutea egin, bai? Azan nahi nuen, hauze, pasarteto txegi bat, izan gaitezen gu erregi eta izan gaitezen. Sortu ditugun ez bi uarten artean eta elkar gaitezen guzti. Behar eska, dugunako bai, guzti bat egin izatea. Euskal Herria pentsatzen dut, horretarako honetan balio duela eta tresna egin dela. Orduan, 5. egun honetan ari garela, Euskaraldian, 10 ditugula zero mugan, inoz baino arroago, jantzi ditzagun txapak, inoz baino arroago, basteru dezagun estrat linguistikoa. Zeri gabe. Eta hasieran pentsatzen dut astu gara esatea, baina nahi nuen, ez dakit denboraz nola egiliko garen, nahi nuen, hoxe guztia, teoria edora, zaluta, zegoik ere, zegoen iritzia plasaratzea eta iritzera ematea. Lan honek, azken batean baduela, iritzietan eta buruetan oinarri sendoa eta bertan lur hartzen dela. Beraz, zuena da hitza eta gaizki izan dagoak edo horren txugunak ez izan dagoak zigortu eta paitu interez. Nolako arrazoi da, bai? Hauxe da, espitxa. Oso ondo hortzi, ezkerrik asko. Bueno, sortziak eta 5 minutu, zer esan nahi, zer komentau nahi, horre ukiko dugu txabat, hortik egongo dabe bai. Bueno, eta maierako txorako irabatizu, Zer txorez, ez duzue niz egortu nahi, seguro? Haukazko aukera, Bueno, bota gizera. Oso, igual, bagaza izien, ikuste horrek eta Euskaraldiaren egitotea edo gertatzen hau da, zera,
kalean egiten den zerbait, elkarlanean egiten denak kalean egotea, umeak eta helduak eta hori oso garrantzitsua da, bai. Eta gero bai, mintzelandari buruz, ni banabilitate batean ondo dago, jendeak egiten du, baina, badute, hori, exotikoa dela, batzuk, igual, hor egiten dute euskaraz bakarrik, baina ez da egin. Egia da nire laun kuadrilan, aspariko laun kuadrilan, hor, gehienak euskaldunak gara eta baina, hor, horren ekartzen gara, horrein ez, historiarekin ez, baina, normalean hiri horretan behin zera pandemian eta jende gehiena euskalduna da, eta batzu dauden mintzak dagoenean, eta, nik ikusten dudana da, bani, joaten nahi zenean, jendeak euskaraz egiten du, bestela batzuk, tartean, baina, ikusten dut, edo batzuk, mintzela guenean daudelako, hobetu egiten dutela euskaraz, eta gero, euskarraldian sortu dira, eta, ikusten dut, aspaldi ditu ikustiz, nahi historiak, baina, badutela fuera gehiago euskaraz egiteko, eta nik dute euskaraldia ere hor dago elkartean, bai. Eta, nik esango nuke ez, aldea ere bada hori ez Euskaldiak, gainera, bigarren edizio honetan, bidalitako alako fitxa batean, bertan idatzen dizuen, ez da, progresibitatea duela ezaugarri honetan, ez? 16 egun izango ditu Euskaldian, horixe bera da, ez da, eta norberak ere ikustea, zailtasuna dituenak esate baterako, edo eta ikustea ez, 15 egunetan euskaraz egiteko, ni gauza naiz, egin dezaket, eta iraunkortasun hori agin aspalditik ezken duela, ez? Egun sorteak izaten ziren, banakak, bakanka, hobeto horrela xe, ikusteko hori. Esaten dute soziologoi behar ditugula 21 egun, hizkuntza ohiturak aldatzeko. 15 egun, egin ditugu Euskaldian, 16 esnatu, eta pentsa ezagun. 16-etik 21-era oso gutxi dago, oso gutxi. Nik ez dut arazorik ikusten benetan, hizkuntza ohiturak aldatzeko inorekin edo bestelakoarekin. Nabarmenduko nuke hori ez, behar da progresibilitate hori. Behar dugula bai askotan ikusteko kontxo. Hartu dugula ez, martxa dagoeneko eta askotan dantzaldian mugatzen digute, ez? Honetan, badaukagu. Lehen edizioan 11 hartu genituen, bigarren edizionetan hartuko ditugu 15, horixe bera da, ez? Dantza eta dantza. Bestarako egin izan. Gero kontzeptua greenwashing. Erabiltzen dute enpresa normalen funtzionatzaileek ingurugiroaren alde lan egiten dutela adierazteko zelako kanpainak eta egiten dituzten eta zelako inbertsioak egiten duzten normalean publizitatean. Euskaraldiari kritika egiteko ez ote dago arrisku hori, greenwashingeko arrisku hori Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioarekin. Euskararen legeak gaur 38 urte. Euskararen legea oraindik ez da betetzen. Ez dago Euskararen legea betetzeko asmorik, ez da 21. mendera ekartzeko asmorik. Administrazioak hor badu bere lana. Badaukan bere egin. Ez du egiten, ez du egingo. Ez ote du arrisku hori Euskaraldia. Eta horreko kritikoa jaztea. Eta, adago izan egotzen ditu. Hama, ministeritu, maite minun nintzen ez, Zuk esan duzu, ez, Mikel, Euskal Legeak 28 urte. 28 urte. Euskaraldiak bi baino ez ditu egin, ez?
Orduan, arriskuak beti daude, non, edo zentokitan, dana zen arrisku, 82tik hona ez. Bueno, behintzat proposamen berri bat izan da, eta lehenengo edizioan behintzat eragin edarra eduki zuen, ez? Gero hemendik aurrera zer bide egingo duen, ez dakigu, eta bestean legearen betetzearen kontu hori eta hori, beste leku eta beste modu batzuetara ere horretan sakondu daiteke, horretan presioa egin daiteke, baina ez dauka zergatik izan Euskaraldiaren jokaleku berean izan behar, ez? Legearena, aitzaki izan da gaur, gaur, norelako gaita mazarrazorte baina oroa, Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioak oroa, aspaldi daroa Euskararen gaian uskul jokatzen. Hausardiak batena eta hau oso ondo datorkio, eta nik ez dut esan gautxa, ondo datorkio horri gainetik alako girusatxo bat emateko. Eta uste dut horren jakitu. Eta gero bestalde batetik, zuk egin duzun aurkezpenean, nire ustean Euskaraldiak daukan erronketako bat da sinergiak bilatzea. Gainerako ekimenekin sinergia bilatzea eta uztartzea, ez da? Zate baterako arlo simbolikoan nekiz ikusten dut Euskaraldia arlo simbolikoan indartsu jarduten ero indarra hartzen, ez da? Urte behin egin behar bada Euskaraldia kointzidi arazi korrikarekin eta arlo simboliko horrek korrikaren maierarekin edo delakorekin eta arlo simboliko hori indartu. Edo kontrara, erabili korrika Euskaraldi txikiak antolatzeko korrika igarrako den herrietan egun bilena bazita eta sinergia bilatu behar direlako. Nik ez dut uste ekimenak sobera dauzkagun, guztiak dauzkagula beharrezko, eta bilatu behar dena da guztien artean non indartu. Ez dakit ez nuen nahi, aditzera ematean, nik bestelakoak maite ez ditudanik edo garantzia ez ote duten. Inolaz ere ez, nahi nuen esan, ez duzen ere geroari begira behar bada zer behar duen, ez? Eta pentsatzen dut Euskaraldiak ebaki duen bidea zinez txukuna dela horretan guztian lan egin behar izateko. Erabilira gugulako faltan, ez? Eta askotan ebile garelako beste sekulu saltzetan ez, pentsatzen, honetan, makur, ona, txarra eta dikotomietan, eta honek niri behintzat ikusara zizidan gauza dela guztio bat egin behar izateko. Baina ez non esan nahi, nolaz ere ez, gainerakoak behar ez ditugunik. Baizik eta gero ari begira, badaudela senda belarrak, hobeak direnak, txarragoak direnak, eta pentsatzen dut Euskaldiak badu ez? Senda belar fin, baina besterik gabe, eta zuekin bat nator zeharo bat dira. Sinergiak eta barrekoak bat egiteko eta beharrezkoa ditugu. Eta alaxe, egituratuko genuke, ekimenen ikusmira zabala eta benetan trenko izango izatea. Falta horretan lan egitea, zuhur naiz, baina gaur zure zerarekin, gogoetarekin, bi horretan aukera badukago ez horretarako seguru naiz, lan egiten ez dugu. Bakoitza daukan, indarrarekin eta daukan lan ahalmenako. Beraz lan probatzen. Afaltzeko guatu eta nada hori. Bueno, okerrez banago, idatik bezala zuzenduko dit, bai Xabaten eta bai Urtziren aurkezpenak idatik pasako dizkigu danoi, edo webunean jarriko dira, edo nola izaten da kontua? Nik egiten dudana webunera igo, zaba, zer deskargatu ditzakete, emailez bidaltzen hasten manez, blokeatu egiten dira, emailak eta ezin dira bidea ondo, bale? Orduan, igoko dizuet webunera eta gero bertatik zuen. Vale, norbaitek interesa badaka gaur entzun, aurreko saioetan entzun edo ikusi ditugunekin, hortxe. Eta ez dugu egin inoiz, ez dakit egin daiteke, baina da, izlarietakoren bat, e-mail bat idatzen nahi badio norbaitek edo, aukera izatea bebai, ez? Edo? Nola egin? Printzipio, datu babetzerako legeak ez dituzten datua konpartitzen. Horakoetan egiten dudana da, zoi mail idatzi, zanik izlaria egitela egiten dira.
Zake norbaitek batean bat, edo beste zer gauza, edo iruzkin edo baldin badaukaitz. Utzi ja berak ematen. Ah, vale. Amazuri gabe. Vale. Atxegina. Ez, gaur egungo gai badalako eta bakit hemengo asko Euskaraldian buru edarri da zela sartuta, eta bueno, gai interesatzen zaio, eta vale, oso ondo. Eskerrik asko Urtziri, Xabati, ez dakit hor daukagun horren online, non diokan, Xabat? Panda, ja, bale. Emango diziogu guk eskerrik asko zuei etortzatik. Eta, bueno, laugarren saioa izango dugula abenduaren 15-ean, eta Euskaraldian, bale? Eskerrik asko.